ahotsak. Noam Chomskyk Trumpen aurka egin zuen duela egun gutxi, baina elkarrizketa sakonagoan aipatu du honen guztiaren atzean 200 urtetako errepresioa dagoela. Ezin dela azalean aztertu arrazakeriaren gaia. Eta Angela Davisek ere esan du azken egunetan, pozik sentitzen dela bizirik egon eta hau dena lehen pertsonan bizitzagatik. Okay, that's a challenge, but thank you for introducing the metaphor that Arundhati Roy has given us about this moment. I suppose, I would say that we are in the midst at this moment of the most intense expression of anti-racist collective sentiment this country has ever seen. Eta gertuago, errenteriara etorrita, 23 pertsona prozesatu dituzte Ciudadanosen mitinari erantzuna emateagatik. Jazarpena salatu zuten eta orain ikusi behar. Geo esan bai, lasai eoteko. Venga, berri hobiak ere badakartza guta. Gobernuak antzokitako aforoari muga kentzea erabaki du. Eta gaur, Oiana Maritorenarekin horren inguruan ariko gara, asteburuan Euskal Antzokietan hainbat saio martxan izango baitira. Eta aurreratuko dugu, ezta? Gurean izango dugu Ramon Agirre aktorea. Mugaren iparraldean, Bigarren Mundu Gerrako bunker bat munduko arte digital zentrorik handiena bihurtu dute. Eta gaur, Maria Romero Laspiur dator, ezta? Bai, gainera arte eta diseinuaren esparruan 3D inprimagailuekin egiten diren lanez hitz egingo dugu. Etxarrik muga aipatu duela adi honekin, Kantabriako eta Nafarroako mugak ezingo ditugu zeharkatu astelenean, baina badirudi Hendaia eta Irun arteko muga irekitzeko aukera asko dago dela. Zer da hori? Irrati dialaren soinua, gaurko egunez 1925ean Edwin Armstrongek FM-ko emisioen lehen erakustaldia burutu zuen. Baina kontuz, asmakizunen historian mito asko daudeta. Pentsa, gaurko egunez Estatu Batuetako Kongresuak 2002 urtean onartu zuen Antonio Meucci italiarra izan zela telefonoaren asmatzailea, eta ez Graham Bell. Denboran atzera eginda, Estatu Batuetan gaurko egunez izendatu zituzten Jefferson, Adams, Franklin eta abar, independentzia deklaraziolako komiteko kide. Independentzia lortu bai, baino gainontzekoen eskubideak errespetatzea ez zitzaien oso garbi geratu, ez? Gaurko egunez 1888an marineak bidali zituzten Kubaruntz, Kubako gerraren baitan. Eta ez orduan bakarrik, zenbatetan erasotu dituzte Kuban eta beste hainbat lekutan zilegi ziren gobernuak. Etxarri, kirol efemeride bat daukaz zuretzako la. Gozo. Gaurko egunez hasi zen Hego Afrikan futbol mundiala. Bua, horietzen Shakiraren kantuaren da? Bai. Vamos por todo, te acompaña la certeza, mira, Santa Legua, porque esto es África, mira, beharrezkoa zan Shakira jartzea? Itzaizu gustatzen? Bueno, venga, ea gustatzen zaizun. Gaurko egunez, jaio zen 1864an Richard Strauss konposatzaile eta orkestra zuzendari alemaniarra. Eta egun berean, 1910an Jacques Cousteau, ozeanografo eta esploratzaile frantziarra. Eta 1969an hil zen John Wayne aktore estatubatuarra. Errekorra badu zinemaren historiako lan protagonista gehien egin dituen aktorea baita. 152 pelikulekin. Baina estatubatuen balorerik gogaikarrienak ere ordezkatzen ditu tipoak. Eta asteartean Pau Donesek minbiziaren ondorio utzi bagintuen, gaur hilda gaixotasun berarekin Rosa Maria Sarda aktorea 78 urte zituela. Bere aktore lanaz gain, askok Goya sarien aurkezle izateagatik ere gogoratuko dute. Bueno, arrankatu beharko dugu, ezta? Katiluak prest? Ekainak 11 ditu gaur eta osteguna da. Zuekin, Iñigo Etxarri. Arratsalde on denoi. Somos gara.
Inigo Asensio. Iepa kaixo, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Arrate Hernández. Kaixo, kaixo! Kaixo, arratsaldeon. Beste behin eskofrenuakin. Balda norbaito. Arratsaldeon izuela, bai. Entzuleak egongo dira hor, bai. Olako batean konektatu ara hor beraiekin, berandu xamar, barkadi ezagutela, baina gure streaminga edo gure bideo bidezko emisioa garaiz konektatzeko ez gara oso bizi izan, baina hortxe daude dagoeneko entzuleak, beraz ez dakit asko kezkatute diren edo. Bestela, bihar konpentsatzeko sartu gaitezke 2 minutu lehenago. Bai. Bale, A ber. barkatzeko. Seguru... Naizeko nagusiak uzten badigute. Barka diezagutela entzulek, berandu konektatzeagatik, baina bagara martxan. Konturatu alda. Konturatuko altza. Hombre, pues, bai ez. Bai. Bueno, irratian ez dugu uinen bitarte zentzuten ari dianak, hoiek, bai, Zertaz ari dira, esango bai, dute. esango dute. Baina, internetetik, 2 minutu berandu sartu da. Baliteke, baina bueno, Balete. Bueno, ez dakit. Ezin jakin. Inor kezkatu egiri dezegoen, beraz. ez dugu mezurik jaso, ja ez dugu jasotzen inoren ordezkariaren mezurik, holako kritika zuzenik ez ditu, ja ez dakit, no aguazen, Asensio, no Nondik aguaz. atoz eta noragoaz. Ez dakit, esan nora guazen, ez dakit. Bueno, zu asteko maite dutak aurkeztera, ez? Venga, Zure ziko alenengo prestatu itxasu zuenak. Hombre, claro, Zabi banik. denbora eukideu. 2 minutu. Fueron 20 años que no cambiará por... Bueno, nire maite duta da, ez dakit, norbait agurtzeko mezu egokia aurkitzen dakien jendearentzat. Eta bide batez, kritikatxoa, modurik egokiena aurkitzen ez dakien jende horrentzat. Eta asko ikusi ditugu, azken egunetan Pau Donesek agur esan zigunetik, izan dira, artista pila, egia esan, ia denek nahi izan dute beren aletxoa jarri, eta beren agur partikularra eman. Baina izan da bat bereziki itxusia, dala lokillorena. Esango ez du itxusia, ez politena, ezik eta itxusiena. Gero politak datoz, baina hau itxusia da oso. Hori da. Gogoan dut, Pau Dones lehenengoz ezagutu nuen eguna. Nire autografo bat gordetzen zuen, nik sinatu nion, oraindik musikara dedikatzen etzenean. Goian bego, Pau. Nitaz hitz egiten dut eta, ui, zertaz ari nintzen. Ia gauza desango dizuet, Ni, agur, Pau. Zorion txizeteko kamioi bat behar zuen tipo ontaz, asko ezin dela, espero. Yo para ser feliz quiero un camión. Hostia, loquillo. Buah. Cantante. Baino, lokilloren gain badaude politagoak ere badirenak, eta gainera, saiatu naiz aukeratzen oso ezagunak ez diren bi artisten agurrak. Bata Marwanek egin du,
kantautoreak, eta beak kontatzen du gogoan dula oso gaztetxo zela, oraindik inork ezagutzen ez zuenean, Marwan, ez da kaso hain ezaguna, baina, bueno, bada dagoeneko bide bat egin duen norbait, 2014an Buenos Airesen jobartzutela, eta bere manaierra, Jarabe de Paloko manaierra ere bazen, eta orduan aukera sortu zitzaien Marwani Jarabe de Paloren aurretik jotzeko. Ez zuten elkar ezagutzen, oso denbora gutxi egon zen, bertari iritsi, dena lotuta eta bar, eta Pau Donés berak eskatu zuela, aber ondorio ditzen zitzaion manaierrari eta Marwani, arekin atera eta publikoari balako introdukzio moduko bat egitea. Eta juna mentzan, eta tipua, umil, Marwan lepotik edo sorbalatik helduta, atera zela, Jarabe de Paloren zen publikoari eskatzea, denek izan zutela, lehenengo kontzertu bat Buenos Airesen, denek izan zutela lehenengo aldi bat, eta ez direla erresak izaten, eta berak eskertuko zula artista hura errespetuz eta adi jarraituko balute, eta hori dela azkenean norbait eroso sentiarazteko dagoen gauzarik onena. Eta honen opaziola, eta... Presioa ere bada era berean, Presioa ere bada era berean. Bai, baina Marwanek oso politiko goratzen du egunura, eta esaten du hori, batez ere nola egiten diren gauzak. Zuatera zaitezke protagonismo bila, lokillo bezala, atera zaitezke humiltasunetik esan ez, nik eskertuko nizueke, badakit etorri zaretela Jarabe de Palo ikustela, baina mendok ez artista puxka bat, azten ari dena, eta bastapenak oso polita dia, eta hortik, eta egia sama polita iruditu zait, baina polita da, Toni Acosta aktoreak kontatu duen historioa. Toni Acosta aktore izan aurretik, hau ere ez da super ezaguna, baina, guen jartzen baduzu ezagun xamarra egiten da. Podcast gintzan dabil. Bai? Zearekin, Silvia Abreilekin. Bida, horienekin. Kontua da, Toni Acostak egiten zuela lan jatetxe mexikar batean, kamarera bezala. Nik uste, aktore den jende pilak egin duela lan, kamarero lanetan, eta bar, eta berare antzen. Eta jira batean, Jarabe de Palo handik pasazan, eta bazkari guztia zerbituta gero, joan zitzaion Toni Acosta, Pau Donesi edo taldeari eta esan zian. Ez gauzat kontatu behar dizuet, ni aktore izateko borrokan nabil, eta nire aktore izateko borroko hartan, indar gehien ematen didana da zuen kantua. Una vez, un sueño. Behin, amets bat. Fotokopiatu egin nuen, nire paretean jarri nuen, eta pentsatu nuen benetan borrokatu behar dela nahi dugunagatik. Bueno, Pau Donesek handi denbora batera, elkarrizketa batean, Espainiako egunkari batean, kontatzen zuen anekdota hura. Nola, besotara bota zitzaion, Pau bera, ikaragarri emozionatu zion, bere abestiak alako indarra ukitzea, eta bar. Orduan, Toni Acosta etzen inor. Gerora, Toni Acosta norbait izan zen, baina hori etzuen inoiz kontatu. Eta lehenguan Pau Donesi hiltzenean, publikatu zuen, Pau, jatetxe mexikara hartako kamarera nintzen. Eta gero esan zuen, gustatuko zitzaidakien aurrez aurre esatea, lortu nuela, aktorea naizela eta berari esker naizela aktorea. Baina, baina etzen berriro aurrez aurre berarekin topatu eta esateke geratzen diren gauz horien artean, horixe zuen. Baina, berandu ere inoiz ez da, eta nik maite ditut horrelako testigantzak eta onartzeak ez. Por si está fuera la última vez. Ahora que solo el ahora es lo único que tengo. Venga, zuen maite dutak. Bueno, Asensio, zureak bazuen gorrototik ere, ezta? Bai, pixka bat bai. Mikatzetik. Hori da, mikatzetik edo txarrak ona dakarrelako eta onak txarra askotan, beste hainbat gauzaren artean. Bueno, nik maite duta eskainiko diot, injustizien eta nola esan. Bueno, injustizian kontra egiten duten, Eta gero, zehazki, joango naiz, zer? Sekzio berri bat irikiko dugu. Hau nork egiten du. Zen nola deituko da? Ez que, aurrean esan izuen, gorroto hitza ez zait gustatzen, agian ez dut maitea. Maite dut eta ez dut maite. Kontzeptu gisa, ez dut maite. Ez maite. Baina maite duta kontzeptu zela politagoa da, naiz eta abiatu. Bai, baina hitz egiteko aurkako sentimendu batez. Ja. Bueno, gorroto alitzateke, ez? Bueno, ez dakit. Hombre, indiferentzia ere badago tartian. Bueno,
Ari nahi, oraintxe bertan zehaztu nahi nuen injustizia edo, bueno, kasu honetan zentratu nahiko nuke, normalitatearen barruan sartzen ez diren gauza horiek normalitatera sartzeko borroka egiten dutenak maite ditut. Eta zehatzago esan da, izan daiteke kasu honetan hilerokoaren gaia, gure egunerokora eta gure eguneroko hiztegira ekartzen duen diskurtsoa, ez? Diskurtsoaren alde. Izan ere, guri, ez dakite, nola bait saldu diguten irudia, ez da gero guk hilero, emakumeok hilero bizi duguna. Orduan, esaten da, ze necesidade, ez? Eta, uste beharrezkoa dela, ez? Mai gainera jarri eta normaltasunez tratatzea gaia. Baina, badago ere bai nire partetik eta agian honek eztabaida sortuko du, ez dakit. Maite ez ditudan nahi bat gauza. Hilerokoaren gandik edo hilerokoa datorkidanean. Eta gaur, aipatu nahi dut bat, dela obarietako mina. Gaur tokatu zaidalako, eta egia esan ez delako oso atsegina izaten ari, nahiko fuerte jodi dela esango nuke gaur, eta hortxe, esan diet bi hauei, aguantatu beharko nauzuek gaur, ze bi hauei. Bi hauei, nere bi inigo maitei. Eta hori, eta batzutan etortzen zitzaidalako, hor mina. Eta gaizki pasadu, bai. Eta gaizki pasadut, orain txertan ondo nago. Baina hori, eta hori sentitzen dut, baina oantxe bertan nik ezinen maite. Ez da gurtu, ez? Eta ez da gurtu ere, eta batzutan sentitzen dut hori gurtu egin behar dela, edo gurtu egiten dela, edo joera bat badagoela. Eta gauza bada, normaltasun horretara sartzea oso ondo dagoela, eta ni aldeko, baina, hori, gurtzera iristea ere, ez zait iruditzen. Orduan hori da, nire maite dut, polemikoa. Esan dut, agur? Agur, Arrate. Bueno. Ritmo country ontan sartzen. Txaldeon, nekane. Bueno, entzuten izaten talde hau da, itxuleta biratzen, Royal Republic. Eta entzuten dezuten bezala, nahiko country... Ezagunak dira, ez? Ez dakit, nik duela gutxi ezagutu nituen, eta... Baino ez... Hauek dira zure oso maite dut talde oso maitatua. Eta ez detin ez itzegin saiontan talde honi buruz, ez dut uste. Igual ez, baina... Bueno, izena kurioso, Royal Republic and the Newsbreakers. Claro, eske, horta noa, berez taldea da Royal Republic, baina hartu zuten urte baten, eta erabaki zuten, talde honek ez du estilo hau jorratzen, ez du estilo hau lantzen. Talde honek egiten du punk edo zakit, olako rock azkar bat, baina urte baten erabaki zuten behaien diskografia hartu eta bertatik abesti batzuk aukeratu, eta country edo estilo amerikano honetara egokitzea, eta diska bat grabatu eta kaleratzea. Suediarrak dira gainera, hori ikusitzakegu, banjo... Claro, suediarrak dira. Hortxe dobroarekin, banjoarekin, akordoiarekin... Bai, eske suediarrak etorkizunean bizi dira. Eta gero zuk bestela kritikatu egingo zenitun, baina oso txukun, ez, landu dute country. Claro. Txarri, zet BDPA polit dauden hor dobro hori ondo sonorizatzeko, Eske suediarrak izateaz gai... Dirua badaukate. Manejatzen dute. Bai. Eta gustatzen zait, ze gainain dute, jakintza, menderatzen dute estiloa, countrya. Ez dira amerikanoak, baina bai, esango nuke kultura amerikar handia konsumitu dutela, eta guztiz gomendatzen dut
talde hau. Eta bidali zuten bigarren esteka, zan pixka bat ikusteko benetan zer egiten duen talde honek, Talde honek benetan zer egiten duen ikusi nahi bali madezue, hemen olagarroa martxan jartzen dugu, eta guazen. Olagarroa. Olagarroa. Bueno, baina Ikusten zute, ez dakara zer ikusirik. bai, baina, nik ikusten diot. Zagarria da, Daukatena da, jetazo bat, Eta bigotea, bigote polita. Lotxaik ez dakate. Zomaitu dut polita izan zen hori. Egiten dutela, Bigotearena. egiten dutela, ondo egiten dute. Suediarrak dira Eta dena ondo egiten dute. hobeak dira. Arraza hobea da. Arraza hobea da. Bai, Bada teoria bat, bai, bada teoria Bai, bat, ezartzen baina duena. agian pixka bat arrazista sonatu dezake. Arrazista positiboki. Bueno, zupadakizu, gerora Hitlerren Arrazista positiboki esan dut. positiboki. Bai, hori bakizu nik uste, badira euskaldun batzuk, Parisera joan zienak, eta gerora Hitlerren pureza etniko komisarioa izan zenarekin bildu zirela. Eta haiek ere pentsatzen dut arrazakeri positiboan sinisten zutela. Tolosarrak? Ez ziren tolosarrak, baina Eusko Jaurlaritzako alderdiko kideak ziren. Etzenekin hoi etxarri? Hor bilera guapa gontzian. Entzunanekan, RH beti galditen ez dakidan positibo o negatibo. Negatiboa. RH negatiboa da. Hor badago ez, hemen odol zea hori gehiago da hola, eta rollo hortatikan Purutasuna. Purut, bai, Faria. bai, abanako purutasuna, hori. Bai, hori ikerketak egon ziren, eta badirudi Europako odol taldeen analisia egiterakoan Euskal Herrian badagoela RH negatibo konzentrazio handiago bat, eta horri helduta Eusko Alderdi Jeltzalearen sorrerako batez ere, egia da gerora Eusko Alderdi Jeltzaleak beste irizpide batzuk eta beste lausotasun bat izan duela arrazaren kontuarekin, baina bueno, Xabino Aranaren referentzietara joko bagenu, hori hortzegoen, eta ez da ainatzera jo behar, 20. mendeko erdigune hortatik edo, pixkatatzera, Bigarren Mundu Gerra baino lehen ere, egon ziren eta badirudi Alemanian mugimendu naziak bazuela alako interes bat euskal arraza puru horretan eta hor, ikusten zuela alako analogiarik edo. Eta hortik dator agian Atletiken, zenik ezakit futbola ze, baina badakit Atletiken bakarrik euskaldunak omen daudela, ez? Hori igual da. Ez que nire ignorantziatik... RH negatiboaren gaia baino korapila otxoa. Baina Atletiken odolaren arabera hartzen dut? Ez flipatu. Atletiken filosofiak dio, baldin eta Atletiken arrobian eziden jokalari bat baldin bada, naiz eta ez izan Euskal Herrian jaioa. Eta baldin eta bere formakuntzan, bere eziketan Atletikekin konbenio bat edo hitzarmen bat duen klub batean aritu baldin bada, hori arrobi konsideratzen dela eta horren bitartez filosofia betetzen dutela. Bigarren talde hori izan daiteke mundu osokoa, mugatu, geografikoak mugatu. Ez esango nuke, nik uste orokorrean Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta iparralden kokaturiko taldeetaz ari garela. Akaso entzulen batek zuzentzen ditore, baina alas esango nuke Euskal Herrian, 7 herrialdetan, bai gertatzen dena, eta hemen Atletik zaleren bat akaso, ez da zerretuko, ze badakite horrela dela, akaso Parisetik gertu dagoen futbolari bat, 14 urterekin, bada espada itxurona duelako, hurbiltzen da, hitzarmena duen Euskal iparraldeko talde batera, eta bertatik ondoren filosofiaren bide hori hartuko luke. Horrelako gauzak. Eta abizen euskaldun eukiko balu eta Euskal Herritik kanpo jaioko balitz, horre euskalduna konsideratzen da... Barkatu etxarri, galdetu berriro? Abizen euskalduna badu, baina Euskal Herritik kanpo jaioko balitz? Ez. Hori komunikabidetan etengabe esango lukete euskalduna dela, ez?
Euskaldun jatorriko, Euskalduna den, A ber. ezakizer, eta ez da Euskalduna. Nola formakuntzak markatzen duen, naiz eta atzerrian jaion, eta abizen Euskalduna izan, baldin eta bere formazioan Euskal talde baten arrobian egon da, orduan, bai, onartuko litzateke. Baina bizitza guztia Mexikon bizi eta 25 urterekin, ez dakit, Arangoitia bizena duen batek, eluke beteko. Eluke beteko. Ez. Vale. Erantzun da Bueno, zure galdera, ez? Ez balitz Messi... Eskapito, Ez, berez ez. Vale. Berez ez. Egia da, ondoan nahi azue, batean itzengo dugu, nik... Ez dakit nola hasi gehan. Real Republic. Atletik zale pila dauzkat, honen inguruan hitz egiteko desiatzen. Ze badago jende asko, atletiken inguruan, filosofiarekin bat egiten ez duena. Ja. Batzuk oso abertzaleak, besteak, justu kontrakoa. Pentsa, Ja. nola liteken zuzale izan eta konstituzionalista den alderdi politiko bati bozkatuta, zure futbol taldean zazpiak bat errealitatea onartu eta hori euskalduntze bide hartzea. Baina oso polemikoa da, eta nik uste hobe dela etorkizunera begira jartzea, Izaki Gardenakekin. Bai. Eta etorkizunera begira jarriko bagina, ikusiko genituzke, 3D inprimagailuak han eta hemen, ezta? Eta hortaz hitz egitera etorri zaigu, Maria Romero Laspiur, ostegunero gisa etortzen da, baina gaur, 3D inprimagailuak artean eta diseinuan ez, eta modan nola aplikatzen diren ikustera, erakustera. Baina, ez? lehenengo aldiz. Lehenengo aldiz, historian. Ben? Lehenengo aldiz, hemen, bai. Rate? Bai, kaixo. Ongi etorri, Maria. Maria, ikusi. Lehenengo aldiz irratian, zuzenean. Ja, zer moduz? Nola da? Desberdina. Desberdina. Bai, ez? Bai. Sentsazioa? Bai, desberdina. Beti etxetikan, ez dago ematen guztiz. Hori da. Zuzenean zauzela edo. Bueno, bai, baina ez. Bai, baina ez. Bai, baina ez. Bueno, ez dakit, orduritasuna pentsatzen dut izango duzula orain, ez? Esan ez dakit gehiago nune, hemen aletxia. Egitan? Bai. Desberdina. Gure presentziak lasaitzen du. Bai, igual ikusten duzu nola hasi gehan rock talde bati buruz, eta bokatu dugun Atletiken kanterari buruz izketan, horrekin ja dituzu zama guztiak. Es que, buah. Lotu. Ez egingo. Venga, nikinan lolotura bat. Bai. Gaur, etorri nahi aterkin batekin Mr. Penland Atletiko peña bateko aterkinak egin. Eta justo horretaz eguazien berba ditzen, izan dut, justo perfecto. Niki bardet. Ez que Mariak badu zenide oso atletik zalerik ere. Bai. Oso atletik zalerik. Eta ni errealeko, bueno, Ibarrekoa eta gero errealekoa naiz, baina nire inguruan iadenak atletikoa dira. Eta nik esan beharra daukade bai, Londresen egon nintzanean, peña horretako parte izan nintzanean. Ze ona. Peña, zelan ez eta talde. Bai, taldea, zale taldea. Bueno, bertan lagunak itxiarren, Euskalunekin egotiarren, atletikoa egin. Gauza bat esango dugu, bigarren kafean oso futbolzaleak ez gara, niri tokatu zait futbolan inguruan zerbait gehiago jakitea, eta, bueno, olako gaietan nola laguntzen dizuet. Jende asko horregatik ezagutzen zaitu. Baino, esango dizuet gauza bat, eta hori bai inskribituko nukela bigarren kafearen filosofian. Hemen, talden artean, interesatuki, hainbat posizioetatik sortu diren, talka eta bata besteren kontra egote horrekin, ez gaude ados. Ez. Eta hori, benetan, egun batean ere itzengo dugu, hori, nik esango nuke, hainbat edabidetatik, intentzionatua izan dela, eta lurralde historikoen arteko eta talden arteko talka hori sustatu egin dela euskalduntasunaren sentsazio hori lausotzeagatik. Eta horren kontra gaude. Eta Atletik Realtzale, Eibarzale, Alabeseko edo berdintzegu ze taldeko zaren, euskal talde batekoa zara eta guai. Egia esan da, nibe enai oso futbola. Hori da. Ez dut asko ikusten, baina, bueno, Eibarrekoa nahi zen ez. Nik nola ikasiko etola? Bueno, zen nahi zuki Txarri. Zerta zitza egitea torrean? Esan nizu, niko bat zenitxen gatu nintzala. Oso ondo, atzo hori hitz egin genuen, eta bai, venga.
etorri gaitze egitera, Maria, Bai. 3D inprimagailu ez, eta zehazki arte eta diseinu esparruetan nola aplikatzen den hau. Hasieran pixka bat eguki ideia bat egiteko eta azalduko iguzu zer den teknika hau gaur egun oraindik berritzailea. Bai, berritzailea da, baina ja 70 hamarkadatikan martxan dagoen sistema bada, ez? Eta bai, igual 2010 urteetatik aurrera makina domestikoa sortu zirenetikan aurrera, igual gehiago ikusi ditugula edo gehiago ezagutu ditugula, baina, urte asko daramate ja gure bizitzan parte izaten. Eta, ez dakit zuek ezagutzen duzuen makinak, noiz baiten ikusi dituzuen martxan. Nik ezagutzen dut pertsona bat etxean daukana makina bat. Eta orduan, gertuko pertsona bada eta ikusi dut makina hori eta... Makina bat aldiz. Nik baten ikusi dut, baina badaukat jendea gertu benetan toperabilena giro horretan. Eta orain, COVID-aren noski. Pandemia bete-betean geundela, deialdiak eta egon ziren, ez? Makersen partetik hasieran izan ziren bixerak, pantaila jartzeko bixerak, gero pasa ziren maskarak atzean lotzeko helduleku batzuk egitera, eta hainbat gauza egin zituzten modu kolektiboan, eta bar. Bai, pixka danetikan, ez? Laguntzeko hainbat pieza edo aksesorio desberdin sortu ziren, bai. Nik uste dut, mundu hau gehiago daulat lotuta ingenieritzako esparru horrekin, eta baita bideojokuen fanatikoak eta asko erabili dituzte beraien piezak eta sortzeko. Ez dakit, Bai, nola dira horiek foko edo... Figuratxo txiki horiek eta horiek imprimatzeko eta erabiltzen dituz? Bai, eskazkenean, badaude sareetan, sarean, badaude STL formatuan dauzen piezak, eta zuk etxetikan, imprimatu dezakezu zoiek. Orduan, nik uste dut jende asko bertatik ateratzen ditugula eta sortzen ditugula beraien, soldaduak edo figuritak edo... Eta hainbat momentutan, zaharkitze programatuaren aurka ere alternatiba bezala ikusi dira, ze horrek sortzen zuen, alako alduntzea, jendeak sarean eta askotan eskubidoiek elkarbanatuta doainik, piezak sortzeko, eta zuri zorratu zitzaizun elektrogailua edo tresna edo zein gauza, badago banku bat hor, nun eskubide askea duten piezak egin ditzakezun. Eta hori, hasiera baten ikaragarrizko erronka zen, ez dakik gero nora iritsi den, baina ez dakit nekazaritza giroan, traktorentzako, erramintentzako, gauza pilo batzu den hor buruan, eta alduntziarekin eta lotuta. Eta, nik uste hor bide bat egin dela, ez, baina... Bai, nik uste gainera dela, gauza horietarako oso bereizgarria eta nabarmena, ez? Azkenean inaldo zula, zure etxetikan pieza bat konpontzeko beste makina bat, edo beste, edo zer apurtu jatzu zen objektuen piezak, ez? Sortu alitzu zula. Baina horiek adibidez, inprimagailu horiek izango dira txikiagoak eta mugatuagoak, eta mota asko dago, ez? Eta zuk aipatu duzu 70ko hamarkadatik erabiltzen baldin badira, edo ari bada teknologia hori garatzen, gaur egun dagoeneko hainbat mota egongo dira, ez? Hori da. 3 mota oso berezi edo pixkat komunenak diazenak, dia FDM, SLS eta SLA. FDM da, domestikoa diazenak edo itxen diazenak extrusio bidez. Hartzen da materiala, funditzen da makinak eta juten da ipintzen kapakak beroan, mai baten gainean, eta horrekin juten da sortzen figura. Gero dakaguz, injekzio bidezko makina direla SLS eta SLA, eta hau dira resinekin eta argi, ultravioleta edo laserradekin sortzen dituzte formak kaja baten barruan. Resina egon ala urtuta, ala hauz eran, eta horrekin sortzen dira formak. Mota hauetakoak pixkat garestiagoa dira, orduan ez dira domestiko moduan konsideratzen, baizik eta igual pixkat enpresetan eta erabiltzen dira, modu industrialean. Eta gainera askoz be
kutsadura gehiago sortzen dute. Materialak korrosiboagoa dira. Eta, eta gero FDM da guk erabiltzen dugun adibidez gure tailerrean eta jende asko beraien etxean dakaten impresorak dira. Hauek material ezberdinak urtu dezakete, pues adibidez, guk erabiltzen dugu guna eta komunena dana da pelea materiala, dala polimero bat vegetala dana, eta gainera da biodegradablea, eta oso harina da, eta oso errez erabiltzen da impresoretan, azkenean oso erreza da berakin lan egitea. Hori da pelea, baina, adibidez, asko erabiltzen den beste material bada ABS-a. ABS-a da kotxeetan, paratxokeak eta egiteko erabiltzen den materiala. Bai, askoz resistentzia gehiago daka eta beroari hobeto jasatzen du, bai. Eta, hori gehiago, igual, industriara begira, gehiago erabiltzen da ABS-a pelea baino. Pelea da domestikoagoa. Ikusi nun, duela gutxi, esan dizuet askotan, Netflixen dago Baia Historia serie bat, eta hor dago atal batek lantzen du plastikoa, eta John Forrek, mila batzen da 40an uste ja, erabilezula esan dezunean polimeroa vegetal eta hori, beak ja, mila batzen da 40an ja sortuzun kotxe bat plastiko vegetalarekin egina, biodegradablea zena, oza, dala 80 urte, ja tipoak sortuzun industriari edo ekonomiari batzaio komeni, gero kontatzen du, bigarren mundu gerra sartu zelan, eta horrek eten zula pixkat hori dana ez, baina interes zeuden hori atzeratzeko eta zeratik ez dan lehenago iritsi. Esan hori gero eta gehiago ikusten da ez, adibidez boltzak eta hori dana ontsen hasi dira bai material, patatan, fekularekin, polimeroekin, eta hori, eta poliki-poliki badoa sartzen, ez? Mundura biodegradalia denean polimero mota hauek. Guazen orduan orain ja sartzea pixka bate badakigula kontestuan jarrita, hau artearen eta diseinuaren munduan nun ikusi izan den, ez? Edo landu den. Bai, justo ontzen komentatzen hori sareetan eta topatu aldegula STL desberdinak STL formatu unibertsala PDF-a da moduan, baina hau da formatu unibertsala, imprima estensioa artxiboaren, ez da? Hori, artxiboak. Horretan geudela, adibidez, British Museoak, inzeban oindala urte batzuk, proposamen bat, beraien museotako artelanak edo eskulturak eta hori dana publikoari gerturatzeko eta gure eskura egoteko, sortu zituen STL batzuk, eskulturak eskaneatu zirude formatuan, eta gero, hori, STL formatuan igo zitsuan beran sarera edo beran webgurnera, eta orduan, edozein pertsonak, beran etxetikan, munduko edozein tokitatikan, hartu balzeban eta imprimidu balzeban figura bat, adibidez, Julio Cesarren bustoa, imprimidu balzeban beran etxetikan. Eta, holan, gerturatzen zitsuan bertako artelanak, mundu guztiari. Honek adibidez, lehen asensiozuk aipatu duzu, autore baimenak eta legean, lizentzia kontuak eta kasu hauetan nola ekidin kopiaketak eta legezkanpoko birsalmentak eta abarrak? Azkenian bebai, materiala oso desberdina da, eskala ez da izango, Roma garaiko eskultura bat eta irudean imprimidudako zerbait ezin da izan berdina, orduan balorea bai ez da berdina. Baina, guri adibidez proposatu ziguten gure belarritakoak STL formatuan igotzera. Eta orduan bertatikan edozein pertsonari galtzen bajakon bat edolan, beran etxetikan imprimidu alzeban beste bat. Baina, klaro, gauzia da, zein edaka beran etxean imprimagailu bat, eta azkenien bai koloriak eta hori dana ez dira berdinak, bilatu inbiazu tono hori. Baina aparte zure marka hori elitzateke bakarra izango. Esan nahi dut. Abestetan Creative Commonsekin. Hori da. Antzeko zerbait gertatzen da. Copyleft edo Creative Commons. Eta orduan zuk berez produktu bat saltzen duzu, baina saldu beharko zenuke
diseinua bera. Bai, bueno, ez dakit zelan ingo zan hori, igual hori, enbede belarritako batek kostatzen malin badago 30 euro, igual STL-ak balio dago 5 edo 10, ez dakit. Kobratu beharko litzateke. Bai, horri alde baten barruan zan, Osa, zuk igotzen zenon zure produktua eta horrean bako. Eta kontrola dezakezu impresio eskubide bakarra duela. Pentsatzen ez web horriak hori bidea, bestela hor dago arazoa, ez zure produktu hori... Bueno, edo milaka aliz... Kultura nago asko gertatu da, ez? Kopiak. Kopiak egiten zirela eta punto, ez? Orduan, pelikulekin edo CD-ekin, eta... Baina, bueno, ez du... Eta nola daitzen da, esan duzu? Portal hau edo toki hau, badakizu gogoratzen duzu? Nahi gogoratzen. Bueno, baina existitzen da. Bai, eta dauz pila bat portal deskarga balitxuzula 10.000 gauza. Bai. Eta, bueno, hori, gero arte munduan, bai, artista asko, irude munduarekin lanian hasi dira. Adibidez, interesgarra iruditzen zaidan, Oliver Van Herpen lana, berak egiten dau ceramika iruden imprimatuta. Ceramika eta portzelana. Eta, orduan erabiltzen ditu metodo tradizionalak, baina buelta bat emonez irudera pasatuz, ez? Eta azkenean impresorak oso volumen handikoa dira, eta urtu beharria materiala, dakate, deposito bat ceramikakin, orduan deposito hortatik juten da materiala, depositatzen, modu berdinean, baina derretidu barik, urtu barik. Eta sortzen dituan eskultura txikitsuak eta basijak eta holan, dakate kutsu oso, eskulan edo artesanal kutsua dakate. Berak portzelana adibidez sortzerakoan eta hori dana, pigmentuak berak ipintzen ditu portzelana barruan, eta lan egiten dau eskuarekin baita ere, imprimagailua erabili baino lehen. Eta, hori, azkenean, dia bi mundu ez, artesanala eta teknologia bat egiten dituen proiektua. Gero, adibidez, beste bat, da Danny Van Ryswyk. Holandesa, bai. Van Ryswyk. Van Ryswyk. Bai, nahiko zaila. Azkar esan da... Nola ziklista holandesa asko gondian beti, holandesarekin dauket atrebentzia. Ideik ez daukat, baina dauket, Danny Van Ryswyk, bai. Bai, gaina esaten baizu bai Santaleo, ja da baietz. Bai, da bai. Dani bai. Honek itzen zen, bera ilustratzailea zan, eta nahiko famatu bazan, eta bururatu zitzaion, berak sortzen zituan ilustrazioak edo pieza, dia pixkat mundu ametzetako... Fantastikoa, ez? Fantastiko, hori da, mundu fantastikoa, mundu bateko pertsoneia dira, mundu beltza holan pixkat iluna, figurita horiek pasatzea irudera, eta sortzen dituan figurak, eta gero margotzen ditu gainetikan, eta sartzen ditu kupulita, holan kristalesko kupulita batzutan. Bebai, bideojokuetako pieza hauetan txukua dagate, ez? Bai, eta ilustrazioan oinarritutako pelikulena ere, bai, ez? Baita. Badu... Antes de Navidad. Bai, horrela baute ukitu beltz bat, eta... Zan ez etxarri? Ametsgaiztoa Gabonen aurretik. Zagit euskarara bikoiztu zen, baina hori bihar landuko dugu. Egia, bikoizketaren zioarteko eguna dator. Bai. Eta hirugarren... Bai, eta hirugarrena da Emikarle, eta, artista honek lantzen dau pixkat, gizagorputzaren anatomia, eta, nahazten du pixkat irudea, bioteknologiarekin eta medikuntzarekin. Bai, sortzen ditu piezak, adibidez, inzaban esku bat, irudean honek resinako makinekin egiten daulan, eta orduan sortu zuen esku bat, eta ipinizkion zelula batzu moduan, azurra sortzeko. Eski, gauza bat oso arrarua, baina horrelako zerbait. Bai, ze osasun gintzan ere hau oso erabilgarria da, eta gutxinaka ari dira aplikatzen eta bar. Bai, azkenian nik uste dut arte munduan eta diseinu munduan askara biltzen dela, baina baita beste esparru askotan. Adibidez, janaria bebai egiten dituz, janaria bebai egiten dute irudeko makinekin.
Baina abia puntua janaria bera. Bai, hori da. Abia puntua janaria bera. Patata bat jarri, eta patata hori lantzen du, makinek. Supongo, ja birrindu da patata hori, eta juten da ipintzen holan, depositatzen, filamentuak moduan, baina masa horrekin. Bueno, imaginatu nola da garbantzu krema, humusa ala pixka lehortzen uste bali mazu, ikuste makinak hor lana earkin behar duela. Zementua moduan. Birrindua inberda. Uste negia, Amy Carleren irudiak, hemen bere web horrean, eta ematen du zientzia fikzioa ematen du. Bai. Errealitatea, osea, ja gaur egun ja iten da, ez? Bai, ez gaur egun pixka dana ja naztuta da, ez? Zer da energia, zer ez... Ze puntutaraino, partikulak oso txikiak lantzen ditu, makina honek. Bai, honek esan duelako, teknika hau erabiltzen du, zehazki hautsarekin, ez? Lan egiten duen resinarekin. Bai, resinarekin, ez dakit hautsarekin ala urtutako resinarekin, baina bai, eta azkenean makina hori edia askoz bezehatzagoa bestiak baino. Desberdina dira. Ados, bueno, pasa gaitezen orain, diseinatzaileetara. Artistetatik diseinatzaileetara. Bai, ez dut komentatu bai, imprimagailuak bai, erabilia dutela filamentu elastikoa. Eta filamentu elastikoak sortzen ditu tejiduak edo telak irudeko materialarekin. Eta, bueno, kasu honetan, daude diseinatzaile batzu, beraien soinukoak eta dana sortu dituztenak irudeko makinak erabiliz. Adibidez, Iris Van Herper, bera da goi mailako diseinatzaile bat, bai, nik uste dut holandesa edo Herberetakoa edo... Iris Van Herper, bai. Ez dakit esaten oso... Bai, gogoratzen dut... Esan duzu bai hori. Gogoratzen dut... Esan egon zan, iaz. Ez, esango nuke 2017ko Frantziako turrean Futuroskopen amaitu zen etapan bigarren sailkatu zela esprinean, bere lehen musua, Johan Van Herper, bai. Honek itzen dugu, itzen ditu soineko batzuk oso bereziak, jolasten dago asko strukturekin eta diseinu parametrikoarekin, eta sortu ditu beran soineko asko irudeko teknologia erabiliz. Baita eskon itonek bai, eta eskon itonekin zean soineko bat Lady Gaga oso famatu egin zana, eta kuriosidade moduan, edo zeinek ikusi aldaena Googleen sartzen, eta... Hori da. Lady Gagak soineko originalen, edo esango dugu, erreginak eraman zuelako bere, diska baten aurkezpenean, edo. Txalaren hori izan zen? Ez. Txalaren Lady Gaga zane bai, ez? Bai. Azkain bereziak eramaten ditu beti, azkenean... Parametric Sculpture izeneko soinekoa eraman zuen. Bai, holan beltza forma... Eta Lady Gaga jartzen du, besteak ez ditugu ezagutzen, guk ja Lady Gagarekin pentsatzen dugu ezagutzen du. En fin... Bai, ala eta guztiz ben ikuste dut, ondiokan impresorak ez direla oso askarrak, orduan ez dela oso rentabilia ateratzen telak eta imprimagailuekin egiten. Baina, bai, komplementu txikiak, edo poltsak, edo... prototipajeko produktuak, ez? Eta adibidez, badau enpresa bat Bilbon, deitzen dela Coms the Machines, eta beraiek, dira hornitzaileak, beraiek sortzen dituzte produktuak beste diseinatzaile batzuentzako. Adibidez, sortu dute produktuak Mangorentzat, belarritakoak zituzten, baita Palomo Spain, ez dakit ezagutzen duzuen, diseinatzailea, oso famatu egin dana. Palomo Spain, Elena Rodner, dela beste joieriako diseinatzaile oso garrantzitsu bat Espainia mailan, batez ere. Eta baldakizu hemen daukagula beste diseinatzaile oso famatu bat gure aurrean. Bai, badakigu, hombre, akigula. Oso famatu bat ez. Bueno, noraino uste duzu iritsi direla zure diseinuak? Edo noraino dakizu? Nik uste dut mundu guztian zehar, Australia, Japon... Kuriosu bada, Zuk bidaltzen dituzu, oiek. Bai. Japon, estatu batua pilua. Estatu batuetan ez dakiz de pasatzen den, interes asko dakatela Espainiako produktuen gaitzik edo lan, porque han eukiko dituzten milaka gauza, baina... Bai, estatu batuetan klientela asko dago, ez dakit. Nola hasi zinen zu?
Ni hasi nintzen... Zure liburua hitz egitera etorri zara. Ez. Gu nahi dugu hitz egitea, bai. Ja, lehen lokillo hori buruz berbaitzen zegoaz. Pentsako duten ere gauzaz. Ez que justo, ni hasi nintzen, nik ez nekien irudia mundu guztia honi buruz ezer. Osea, ezer. Ni nintzen margolaria eta itxen itxuan telak. Eta hortikan sortu zen osto bat. Ontsen Arratek eskuan da gana. Nere belarritakoa da. Lehengo belarritakoa. Superarro nahoz, daukat Maria Romero Laspiurren lehen belarteko diseinua. Bai, eta nire mutila ingenieritza munduan sartuta zegoala, eta erosi zeban impresora bat, eta sortu zeban lehenengo pieza hori. Eta guztia dator, hasi nintzen igotzen Instagramera eta holan, eta ni banitxun jarraitzaile batzu arte mundua inguruan eta lan, eta bat zan Arrate Gutierrez. Rodríguez. Arrate Rodríguez. Nera bizena moduan. Rodríguez, Romero, Rodríguez. Osa, ez que abizan guzti hoia nire naztitzen jataz. Fernández. Arrate nire lehenengo bezerenetarikoa izan zan, zeberak nire horrialdea jarraitzen zeban Instagram bidez, eta nik berana, eta, berak igual bigarren... Margolari zinenekoa jarraitzen zuen. Bai. Eta berak igual lehenengo edo bigarren edo hirugarren parea, erosi zeban, oza, lehen... Parea ez diseinua, baizik eta hori da. Hasieran ateratzen zian, hori da, bai, ez da. Poliki, ez nitxen nahin beste. Lehenengo tarikoa. Bai, eta justo gaur, esan zestasunean justo gaur zetorrela elkarrizketa. Spoiler! Iruditu zitzaidan, guai zagoela. Eta gero berak egin ditu margolanak belarritakoekin. Orduan dana dago lotuta, ontzen kontako dugu. Konturatu ez denarentzat, dagoeneko esango dugu Arrate Rodríguezekin hitz egingo dugula jarraian, atzerrira begiratzeko lehioa zabalduko dugulako, eta Mexikora goaz, Guadalajara irira. Si supiera lo que he hecho por venirte a ver, si supiera lo que he dicho por verte otra vez, no te enfadarías nunca y no dudarías de mi amor por ti. Si supieras que he mentido por volverte a ver. Si supieras lo que lucho por poder salir. Piensan que soy muy... Mexikon Guadalajaran dago gure zain Arrate Rodríguez Martín. Arrate, ongi etorri bigarren kafera. Ni esker, ai? Zaizu bai, espero dugu ez zakitizten dela da, retardoa. Ez, nik uste justu momentuan aurikularrekin zure pasa zaiola, baina ondo entzuten gaituzu eta guk zu ere, Arrate, beraz. Ondo egi aitzen dizuet eta... Orain ez. Ni aitzen, osea... Horrible. Orduan horrela ingo dugu, bale? Zer iruditzen? Ados guk hitz egiten badugu, gure burua entzuten dugu, askotan arazak egoten dira, igual aurikularrak jartzen. Zein zen arazo Arrate, ez gintuzun entzuten? Ez, bere burua ez zuela entzuten. Ez que oso itxia dira, eta orduan kanpokoa ez detaitzen, eta nerea hotxa ez detaitzen. Egin proba mesedez, Arrate, jarri kaskoak eta bat alde batera kendu. Horrek asko laguntzen digu guri eta zure burua entzuten, bai. Eta horrela erdibideko soluzio aurkituko dugu. Vale. Listo. Eguna. Orain, ondo entzuten zaitugu eta zuk kaskoak kenduta zure buruaren entzuten duzu, ezta? Bai, erditza, ez oso eroso, baina bai. Bueno, ea oitzen garen. Arrate, entzun duzu Mariak esan duena, zu izan omen zinen, bere lehenetariko bezeroa. Ja, ez sorpresa, osea, ez nekin... Zanuten elkarrezagotzen. Baita ere guetge ez hautzen. Ez. Hemen bigarren kafen zenbat aliz egin dugu hau. Gertatu da. Nik deiabu bat izan dut orain txik. Eta zuek jarraitzen zenuten elkar... Jarraitzen zenuten elkar, saretatik edo... Zaretatik? Bai, hori da, Instagrametik. Gaina nik pila tardatu nun Instagrama egiten, eta... ez dakit, gaina nola
etzenun ez da jartzen Maria Romero, jartzen zenun, bueno, MR, ez? Orduan nik ez negin ez da zure izena, ez da Mr. Laspiur hori da. Ez Mr. Ezagutzen dudako ja Mr. Laspiur. Bai. Bueno, niri asko gustatzen zaizkitolako esan nahi bikoitza daukaten hitz jokoak eta, Eta, bai, zakit hortik, eta derrepente hasi zinen belarretakoak egiten, niri naiz belarretakoen apasionatuak. Eta txikiak, bueno, zuloa gaizki eginda daukat, eta orduan txikiak ez zaizkit ondo gelitzen. Ridikuloa gelitzen zaizkit, orduan handiak erabili behar ditut. Eta, bai, eta horiekin gainadila superharinak eta asko, gainagoatzen naiz, ba, nik ez nekin eola horren hasierako bezeroan nintzenik, ez? Gero betiten dugu itxurakeria saretan, ez? Emateko bila saltzen dugula, edo damazkigula urte, esan edo nik ere gauzak saldu ditu danetik, Eta orduan beti disimulo horrekin ez dakizu zer den edo zer ez den, edo eren egun hasi zean belarretakoak egiten, edo duela 10 urte, porque oso ondo egin da zeude. Eta goatzen naiz iritsi ziela oso politak eta hola, baina puskatu egintzela edo goatzen zea belarretakoa sartzekoa eta ni nahi super zintzoa gauzak esaten baina, jo, kriston apuroa eta nere bikoteari esaten diot, ostia, esango diot? Bai, neska, esan joztuzatik, beak ez du jakingo, beak bialiko duela, klaro, zu nola bialtzen dezun badakizu, baina nola iristen denez. Eta goatzen naiz esan dizula hor superapuratu, eta bueno, ondo hartu zen nola, eta... Jo, ez gainaren alia ziren, eta ondiokan eskikagun espakailin... Claro, gogorra. Ez da gagun, zan lehenentariko... Bai, azira. Bueno, asko triunfatu dut, belarretako ekin. Mexiko erantzelu dira. Bai. Arratetza ditugu, ez dakit fundamentuz aurkeztu, ilustratzailea, kolazgilea, diseinatzailea, artista eta beste hainbat gauzare bazara, errenteriarra, oraintxe esan dugu Guadalajaran zaude, Mexikon, eta 2014tik Sabana estudioa zuzentzen duzu, ea ondo esaten dudan, Carlos Andumandum. Ez duten desu. Endumandum, ia oso gertu da onduzea, bai. Endumandunekin batera, eta proiektu berria iragarri duzue duela egun gutxi, berriz datorra bizena, Endumandun Rodríguez. Alde batzik, Rodríguez eta Endumandum. Dena den, lasai, bai, hola daude, asteleneko kontua, hemen primizian esango dizuet, primizian edo, ni que fuéramos Lady Gaga, baina... Ja, errate, gaina, primizien aztea dara magu, eta... Bai, bale. Hemen botako etordu, Sabana ondo esan dezu bezala errate, 2004an hasi genuen, baino ja beste fase batea pasada, hau da, ez da Rodríguez eta Endumandum Sabanaren parte dela, baizik eta, moldatu gea beste ikuspuntu batetik hartu dugu, eta Sabanari ja agur esan diogu. Eta hori da pixka gertatu dena. Webgunean sartu. Barkatu? Horregatik ezin da webgunean sartu. Hori da, dena, unaiko radikalak izaten geha orokorrean, orduan dena bota dugu. Eta kontatu pixka bat Sabana zer izan den orain arte, eta zer izango den Rodríguez Endumandum. Bale, oso ondo esaten duzu, eta egia esan ez da arrexa eta asko zokerragoak entzun ditut. Eskerrik asko. Bakoitzak gure zehazkagu, osea. Arateri beti zen komplikatuen altokatzen zizu. Bai. Sabana izan da iaia alaba bat guretzako. Gu, Carlos eta biok, bikotea geha, elkarrekin bizi geha, egoain Mexikon elkarrekin gaude, eta hortaz aparte, enpresa berdina geneukan. Orduan, imaginatu, noaino, iristentzea, gehiegi, Elkarrikusteko arrate zenuz? Nola? Elkarrikusteko zenuz? Zentzutan, gogoa edo... Iste bazan, elkarrikusteko aukera bat zenuten. Aukera gehiegi, baina gogoa batzutan gutxiegi. Horregatik, ez? Ordu, bai, dena horren beste gauza batea egiten genitu,
de repente gure bizitza bihurtu zela lana bakarrik. Orduan, bueno, gaina pues badakizute olako proiektuak, bueno, pues 100% ez 200 eman berdi ezula, ez? Eta orduan pasa ez dago astebururik, ez dago bazkaririk, ez dago afaririk, dago bakarkan sabana, ez? Orduan, bueno, oso ondo iraundun denbora guzti hortan, baina pues iritsi ga beste punto batea, eta beste punto hau da iaztik edo planteatzen aitu geana, ez dela batera erresa izan, zetik, bueno, jartzen diozun energia guztia de repente zerbaiti jartzen diozuna, de repente beste zerbaitetan kolokatu behar dezu, ez? Da, azkenean da ume bat dezela, ez? Azten zaizu eta de repente esaten dezu, oain, nun jarriko denbora libre guzti hau edo, ez? Edo zaintza guzti hau edo, bueno, dena delako hori. Eta, bueno, ni hasi naiz asko nire kabuz lan egiten, eta Carlos ere bai, eta orduan, eratu dugu sistema hau edo, non elkartuko gean bakari puntualki. Osea, gure egunerokotasuna ez da izango elkarrekin. Bien! Bakoitzak bere estudioa, bueno, hain etxe handi batean gaude, Mexikon oso posible dien gauza horiek, Euskal Herrian imposibleak dienak. Eta orduan etxe handi bat daukagu, eta bakoitza dauka bere estudioa handia. Eta, ni nabil pintatzen pila bat, Carlos dabil eskultura egiten batez ere, eta beste gauza batzuk, argazkia eta hola, baina, bueno, estudioan hori, eta gero erabakitzen dugu ze estudiotan elkartzen gean. Zer? Ilusioz. Bai, handia. Osa, izan da pixka berpiztea, pixka terreta ginen. Porque azkenean freelance izatea da borroka, eta ikatitantzea. Alderatu dituzu Mexiko eta Euskal Herria, Mexiko posible direla gauza batzuk, eta Euskal Herrian ez. Lana egiterakoan, zez berdintasun edo ze alde nabaritu duzu Euskal Herria eta Mexikoren artean? Gauza pila bat, argia, denbora, tempoa da super ezberdina. Hemen adibidez, hau beti esaten dit eta jendea esaten dit. Zatik izango te da hori, ez dakitzati den, zerbait magikoa da, baina niri Euskal Herrian nik goizean egin dezaket gauza bat, eta etxaldean beste gauza bat. Eta asko jota gauean beste bat. Baina 3 gauzak abitzen zaizkit egun batean, eta hemen ez. Hemen, igual, goizean atean aiteke gozaltzea, gero bueltatzen naiz, lan aiten dut, gero ez dakitez, eta konturatzeako dia atxaldeko 4, eta esaten dezu, atxaldeko 4, gauza pila bat inditut, ez? Oain konfinamentuan pixka bat ezberdinagoa da, baina... Baina era berean lasaitasun handiagoarekin? Nola? Era berean lasaitasun handiagoarekin? Bai, esan nahi dut, hemen ez dago horren arautua denbora, hori da esan nahi dutena. Osea, bazkaldu ezakezu atxaldeko 7 eta inorrek ez dizu esango, zaiza, bazkaltzen, ez. Eta Euskal Herrian, goze auki edo ez, ordu batetatik 3 eta bazkaldin berdezu, bai edo ez. Eta nik ez dut aguantatzen horrelako. Norbaitek esatean, zordutan sartu behar nahi zen ohera, edo zordutan bazkaldu behar deten, edo zordutan lan egin behar deten, ez zai batera gustatzen. Orduan hemen, denbora oso asko zelastikoagoa egiten zait. Arrate, filme, posterrak egin zaizkie, orain liburuetan oinarritu duzu hainbat poster. Audioa ere eraman izan duzu paperera, musikarekin edo musikariekin egin duzulan, edo musikarientzat egin duzulan. Ez dakit, beste mota bateko sorkuntzarik egin duzu audioan oinarritutakoa, ez dakit podcasten batekin, irratian oinarritutakoa, edo nola? Ez. Normalen ni gauza oso errealistak edo, bueno, desde logo figuratiboak errepresentatzen ditut, baina oinarritzen naiz orokorrean fikzioan. Neri inspiratzen nagoena gehiena fikzioa izaten da. Normalean ez baldin badaola erretratu bat edo oso erreala eta tangiblea den norbaiten hori, erretratu bat edo gauza estanko bat edo. Bestela ez nahu asko inspiratzen ez dakit, Txernobili buruzko marrazki bat egiteak edo proiektu bat edo ez da joan erekin, ez dakit.
Orduan fikzioak asko ematen dit. Eta hori liburu batzuk, adibidez, badago bat Entre Rios deitzen dena saiakera kronika batean oinarritutako posterra dela, da Selva Almada idazlearen kronika bati buruzko pintura bat, baina dago kontatuta oso modu fikzionatuan, eta orduan, azkenean fantastikoa edo bihurtzen da. Fantastikoa ez da, feminizidio pila bat kontatzitu, baina esan edo, eramaten zaitu bide batetik eta horrek, euria haidu, euria haidu, ez da? Aterkiakin aidea pasatzen atzetik. Bai, euria baino. Egun euritxo eta gris horietakoa daukago. Hemen eguzkia eta zero. Aprobetxatu, Bueno, zuk ere jarraitzen duzu, Mexikon zauden arren jarraitzen duzu Euskal Herriarekin harremanetan, lanean ere bai, ez? Azken aberri egunerako kartela egin duzu, Atopia RPG rol jokorako diseinua ere bai, eta entzuten ari garen Anariren bi disken portada ere egin dituzu, Grisesetako keinekin ere egin duzu lan, lana asko egiten duzu Euskal Herriarekin, no? Bai. Lan asko egiten dut orokorrean. Oso lanpetuta zabiltza, ez da azken egunetan izan diguzu. Bai, baina kontentu, ez dakiten nire lan asko gustatzen zaidelako, baina bai, gure ofizioa hontan usteet lan aukitzea oso pozgarria izaten dela, ez? Maria jakingo du. Bai, guzti. Azkenean, pixka, bixen, estresa, baina gero pozik zauz. Bai, nik uste torrei buelta emateko garaia heldu dela ere bai, baina, haingoz, ezin da, osake bai. Nola zaudete Mexikon, konfinamendua pasatzen eta? Ondo esati zute, etxea ondia da, lorategia daukagu, oain daukagu pizina intxable kutreetako bat, mundiala, zeti sekulako beroa egiten du, eta euri garaian zai gaude. Baina, gero hemen adibidez maskarillak edo kubrebokasak ez dira inoiz bukatu, beti egondu dira, orduan behartuta zaude edozein tokitara sartzeko, kalean ibiltzeko igual ez, baina edozein tokitara sartzeko maskarilla eramaten. Bestela ezintzea sartu. Kalean atira zaitezkete normaltasunez edo zer nolako arau? Gu hemen gaude Jalisco, Guadalajara Jalisco da, eta, Mexikon orokorrean beste modu batea eramaten nahi dira, baina, Jaliscoko gobernadorea jarri da nahiko zorrotz, eta de hecho, besteek baino lehenago hasi genuen konfinamendua, pare bat aste lehenago edo horrela, usteet eskolak itxi baino lehenago eta dena izan zela, edo egun bereetan. Eta, gomendatzen da ez ateatzea, jendea nahiko kaso egiten nahi da, gero dago denetarik, ez? Badago jende asko ez duna sinisten oraindikan koronavirusa existitzen denik, zatik honea ez da iritsi, ez dago hor bezala, nire bizilaguna koronavirusa dauka, edo hemen ez. Jende asko dago, dena oso zabala da, kaleak oso zabala dira, etxeak ere handia dira, orduan, espazio asko dago askon artean eta nik uste horrek asko egiten dula. Ez da bloke bat eta daukazu ondoko bizilaguna goikoa, bekoa, ez da horrela, orduan, eta gero telelana aspalditik egiten nahi dira ere bai. Bai, esan, markatu. Ez hori, aurrekoan ere aipatzen genuen Hego Ameriketan zegoen beste lagun batekin atzerrira begira ere jarri ginelako, eta aipatzen zizkigun ere bai desberdintasunak. Ez, sozialak eta azkenean zuek zuen etxean zaudeten egoera eta beste bat metro ez oso urrun dagona, ez da berdin. Ez. Azaleko edo agerikoa dena. Gero hemen dago kontu hori, jende asko bizi da oso egunera. Hau da, kalean, asko karritoitako postutxo batekin ibiltzen dira kalean, eta hori da behaien bizimodua, ez daukate beste lanbiderik. Hau da, tejoinoa edo, edari bat saltzea, tejoinoa saltzea, horrek ezin du etxean gelitu. Orduan eguneroa eta behar du tejoinoa saltzea, eta ez dakit, jendea bai da, gero hemen egin dute kanpaina oso hon bat, deitzen dena, Susana Distantzia, niri grazia handia egiten dit, baina Susana Distantzia
sortu dute pertsonai bat eta pertsonai horren tartea utzi behar duzu beste pertsona batekin, ez? Orduan hori iruditzen zait oso errez sartzen dela eta jendeak kaso egiten diola. Eta gero ere bai, Euskaldunak eta esango nuke europearrak askoz zurrunagoak gea. Hemen sartzen da arau berri bat edo lokesea eta orokorrean jendeak esaten du. Ostras, hay que poner el gel en todas las entradas. Eta goizeko 8 esan baldin badute arau hori, 10 ja jutentza eta toki guztitan ja dago gela jarrita eta ohitura aldatuta eta askoz malguagoak dira eta biguinagoak dira eta ez daukate olako erresistentziarik, ez dakit, ez? Nire inguruan, Euskal Herriko nire familiakin eta lagunekin hitz egin da, zuk uste dezu hain tabernetan nola sartu bergean, eta ez dakizetan nahi pentsatzen. Keka ezones, osea, binga, hor arroka baino gogorragoak, ez? Beraz, zuere malgutzen ari zara, edo akaso, aizu arrate, bukatzen joateko, jarri diozu, margotu duzu zerbait testu inguru honetan? Honetan edo honi buruz? Zerbait, edo honi buruz, edo honi buruz. Honi buruz ez, bakarra aberri eguneko kartel horretan, neraman denbora pila lanean eta superemozionatutan egon, azkenean etzela ez da imprimatu, izan zen kiston txaskoa niretzako. Eta, azken momentuan pertsonai bat zitzaidan guztiz gustatzen eta maskarilla jarri nion nola grazia egiteko, nola aurpegia aldatuko nion. Baina gero, konfinamenduan zehar, pila bat hainaiz pintatzen, izugarri. Osea, normalean baina askoz gehiago. Eta ez da, berdin sentitzen naiz, baina dauka sentsazioa, daukadan denbora guztian niretzako dela. Pixkat hori da. Aprobetxatu, eta etapa berri honi ere indarrez eutxi, zorterik onena eta hemendik Euskal Herritik egun euritxu honetatik. Txoine, bukatu baino arrate, Anushkan partez, bi musu. Alderantziz, gaur guztian hitz egin dut berekin. Desanen, zenk ez zure lengusua zegoela? Kode, barne kodeak hemen, ala. Bueno, agurtzen ari ginela mila esker. Zuen, bidatzagatik. Arte ondo segi. Aio. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You often went looking through the undergrowth for old roots and buried treasure now. The dark in there where the light barely gets in means getting lost is easier than finding your way out again. Come back now, dear, come back to here where you belong to where. Arte eszenikoen inguruan aritu behar dugu, Oiana Maritorenak beste kantu bat eskatu digu, baina pentsatu dut, hau ere gustatuko zaio, eta alaxi abiatu gara. Oiana, arratsaldeon. Arratsaldeon guztiei. Arratsaldeon. Gustatzen musika? Gustatu zait, bai, pentsatu dut, Oianari gustatuko zaio. Bueno, Oiana, arte eszenikoen inguruan joan den astean hasi ginen, hainbat berri on ematen, eta, badirudi txampan bagarela, ez da, behintzate poliki gauzek itxura hobea hartzen dutela, ez? Bai, hoxe, joan den astean agurtzanerekin hitzen genuen, eta bera komentatu zigun entxegu publiko bat egin zutela, eta badirudi bai antzoki batzuk pixkanaka, ateak zabaltzen hasiko direla. Atzo adibidez, Victoria Eugeniak egin zuen bere lehen ikuskizuna, eta gainean ikuste politia izan zela, osasun arloan lan egiten dutenei eskenia izan zelako, eta bertan banastu zen bai antzerkia, bai dantza, denek egokitu behar izan zuten egoera berri honetara, baina, hasiera bat behintzat bada. Proba gisa izendatu zuten emanaldi hori ondo atera zen?
Bai, behintzat hori da prentxan agertu dana. Adibidez, egokitzapen horretan, adibidez, Kresala taldeak aipatu zuen, beraiek normalean 20 dantzarirekin egiten dutela, eta orain egokitu egin behar izan dutela 4 pertsonara, eta momentu asko baldatu egin behar izan dituztela, agian kontaktua daukaten momentuak, eta bar. Baina, bueno, denok egokitu beharko dugu egoeranetara, eta notiziona behintzat bada, martxan hastea, orduan, aurrera horrekin. Hori da, aurrera. Oiana, nondik abiatuko da hau? Baditugu hainbat lan dagoeneko programatuta, ja ez bakarrik abia puntua baizik eta hola, etorkizun hurbilera begira, pausotxo batzuk behintzat badirela horre prest, ezta? Bai, nik uste dut hasiera batean agian antzoki handiek irekiko dituztela ateak, ez? Donostian adibidez atzo ireki ziren eta Victoria Eugeniat antzoki zarra izango dira lehenak irikitzen, Arriagak, Bilboko Arriagak badirudi datorren astean irekiko duela. Iruñan Baluartek oraindik badirudi atzeratuak dituela denak eta ekainean behintzat zaila, baina Iruñan badago beste antzerki eskola bat, antzerki asko egiten duten astebururo eta horrek ekainaren 25 zabalduko ditu ateak. Baionakoa ere oraindik pixkat geldirik dago, baina Baionakoak adibidez eskaintzen du lotura baten bidez antzezlan eta dantza ikuskizun osoak ikusteko aukera eman du konfinamentu garaian eta oraindik badago. Eta Gasteizkoa ere badirudi uztaila arte edor arazotxoak edo egongo direla irekitzeko edo. Beraz, berri... Aurre kontuetan murrizketak egon dira leku batzuetan, bai. Gasteizen adibidez. Beraz, berri honak toki guztietan ezin eman, hiriburu guztietan ez gara egoera berdinean, ez? Hori da, eta nik uste gero pixkanak hasiko direla, herrietako beste zestoan ere ospatzen da hola antzerki inguruko elkarketa bezalako bat, eta hori ere ekainaren 30 edo aurrera hasiko da ikuskizunak eskaintzen, izango da pixkanaka. Eta bai, eta nik uste dut ere proba gisa, ea lehenengo irikitzen duten horietan nola ematen dena, eta horrek ere bestei ez, ateak edo gogoa gehiago piztuko die, edo ikusi egin marko dugu. Bueno, Donostian abia puntua edo lehen esperientzia hori bizitzeko aukera izango dugu beraz, asteburuan dagoeneko antzerkia ikusgai izango dugulako, konta iguzu nondik nora, zer... Horixe da bai, ostiralean kontzertu bat emango dute Victoria Eugenian eta antzerkia larunbat eta igandean izango dugu antzoki zaharrean. Eta izango da gu primer lana, xentimori gabe ekoiztetxearena edo, eta bertan Ramon Agirre eta Egoitzelasak sortutako lan bat ikusiko dugu eta Asier Zota izango da zuzendari. Eta aktore lanetan egongo dira Ignacio Tolosa, Ramon Agirre bera eta Nerea Gorriti. Eta nik uste dut hasteko oso lan politia izango dela, divertigarria eta oso interesgarria. Izena zuk uste naita erabakitakoa dela, ez hori lehenagotik izango zen, baina primero izango dira, ez da? Aproposa ematen du, ez da gu primer lehenengoak ez berriz ere antzokietara bueltatzen, baina ez dator uste dut, bueno, gero entzungo dugu agian zehaztasun gehiago, baina berez historia kokatzen da artisten Parisen dagoen artista etxe batean bezala eta bertan bi artista lanean dabiltza eta Nereak proposamen bat egingo die eta hor beraien abenturak eta kontatu eta kantatuko omen dizkigute eta horietako bat izango da Euskaldunak izan omen ginela ilargira iristen lehenak. Beraz hortik dator gu primer hori. Ustez, baina gero jakingo dugu beto. Bueno, eta gaur izango dugun kafe hutsa tartearen protagonista ere, antzerki horretan izango den aski ezaguna den antzezlea, ez da, Oiana? Horixe da, bai. Ramon Agirre. Bai, nik uste dut berak aurkezpenik ez duela behar, aski ezaguna da denontzat, baina aurkezpen txikitxo bat prestatu dio. Prestatu dugu, ez da? Ja, ba. Donostiako Amara auzoan jaiotako aktore aski ezaguna. 7 seme-alaben artean 3. Amarengandik jaso zuen antzerki eta zinemarako zaletasuna. Arkitektura ikasketak Valladoliden egin zituen arren, 1983tik aktore lanetan ikusi dugu ekoizpen askotan. Bere aktore ikasketak Eusko Jaurlaritzaren antzerki eskolan burutu zituen, eta harrezkero telebista antzerki nahi zineman ikusi ahal izan dugu. Nazioarteko lan askotan ere parte hartuz. Zerrenda oso luzea da, eta bere azken lanen artean hauexik aurkitzen ditugu. Telebistan, En el corredor de la muerte, La casa de papel lau, Goazen,
zineman, Handia, Amur, Agur Etxebeste, Oreina, Errementeri... Zer naizuzuk, Venezuela bezala bukatzea? Eta antzerkian, Putinen guardasola, Heroiak, Xentimorik gabe... Elkar ezagutuko ez da genuen bezala. Egin ezagutuko. Komediarekin lotu izan dugu askotan, baina bere lanetan aniztasun izugarria dago. Edozein motako lanak bikain defendatzen dituelarik. Jasotako sarien artean, 2018an zinemaldiaren baitan jasotako Zinemira saria aurkitzen da. Zinemira sariduna, Ramon Agirre handia. Beretzia izan zen ziur, baina Donostiako zinemaldian Ramonek izandako presentzia oso handia da. Gu antzerkian hasi ginen, eta antzerki izango da beti gure etxea, baino hasieratik izan honik suertia zinea pixkate egitekoa. 1986an hasi zelarik Montxo Armendari zen 27 ordu lanarekin. Aktore lanaz gain, sinesten duenarekin konpromisoa adierazten duen pertsona da Ramon, eta bere humiltasun eta lan bikainak urrutira eraman duen bezalaxe, gurera ere ekarri du gaurkoan entsegu baten erdian. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Ramon Agirre. Beno, ongi etorri eta arratsaldeon hore entxeguarekin estu jarri dugu Ramon Agirre, baina eskertzen diogu tartetxo hartu eta gurekin kafe hutsa hartzera, etortze hori. Arratsaldeon, Ramon. Arratsaldeon, beno. Kaixo, txalean. Ramon, guk tarte honetan... Entzuten diazu ez da? Entzuten diazu? Primeran. Bai. Guk tarte honetan kafe hartzen dugu, bigarren kafe izena du saioak, baina arte eszenikoen protagonista gurera ekartzen dizkigunean oianak, tarteari izen berezia jartzen digu. Kafe hutsa, hain zuzen ere, hili kafeak babesten duen tartea delako eta kafe honen ekartzen digulako, eta guk galdera ezertan hasi aurretik botatzen dizuegu. Kafe zale alda, Ramon Agirre Lasarte? Ez asko, utxa ez ekartzen sekula. Esne pixkatekin, akaso? Ebakia, esne pixkatekin beti, eta gero ja, atxaldetik aurre, bazkalon duren noizian, baina iluntzian sekula ez, loa eragozten dira, ez naiz oso kafezalia eta gainera, bai, loa eragozten dira pixkat. Ondo da, bueno, infusioak edo prestatuko dizkigu. Gertatzen zaigu hauela, sei Ramon, ez zara bakarra. Asteantako gonbidatua, ketezkigu... Oso kafeteroak atea. Kafezaleak atea. Jatenak ongi etorriak, Bai. Ez gara kafe-zentrista jarriko, bueno, ba gara kafe-zentrista xamarrak, baina hainbeste ere ez. Ramon, entxegu baten tartean, bueno, entxegu aste batean harrapatu zaitugu. Asteko gozamena behar du, ez? Berriro lanean aritzeak eta prestakuntza lan horietan murgiltzeak, ez? Bai, bueno, bentaja izan dugu, normalean gertatzen ez dana, nola gu izan gehan pixkat, izango gehan, konejillo de Indias esaten da, erdeazoa, laboratiko, bai. Animali pizti txiki horiek. Horren truke eman digute pixkat aukera azken ikutuak eta azken esateratako argiztapena nahiko komplejo ez da, kasu honetan, garrantzi handia eman dugu argizapenari, eta hori jartzeko eta eman dizkidute naturkezartean, beraz, aldortatik ere bentaja izan dugu. Eta zer da asteburu honetan, lan honetan ikusi ahal izango duguna, Antzokizarrera hurbiltzen garenok? Guk gure laugarren lana da, Inaxio eta biok egiten duguna, eta gure estiloan jarretzen dugu, ganberro, beti egin izan dugu moduan, kontatzen dugu abentura, bat kasu honetan oso urruti da, hilak dira, eta, bueno, hori da, abia puntua hori da, nasak berroitan urrute berandago eskalzitatu dituela paper batzuk, eta orduan mundu guztiak jakingo du, jakingo du, gu izan ginen, ez errusiarrak, ez amerikarrak, bi euskaldun izan du, hain zuzen Inaxio eta ni izan ginen, lehenengoak ez, jarria zapaltzen. Eta hori izan du, nahi duena sinistuko du, nahi duena ez du sinistuko, baina, bueno, altzake horrekin bidaia handi bat. Kuriosoa da, zagoen ez dugu kasi apenas etxetik mugitu, eta baina zika ateatzen, eta gu behin ateako eta iarri. Ramon, gu ez gara
bate dogmatikoak kafe kontutan, eta ez da fede kontutan ere, beraz, sinistu nahi duenak zuek izan zinetela, sinis dezala askatasunetik. Baina hori bai, gu primer lan honek, badu dagoeneko aurrerapen bideotxo bat, prestatu duzu, behintzat lanaren giroa antzematea albidetzen duen bideoa. Iritsi eguna, 50 urte, ezin genuen kantatu. Eta sekretuan egon da, urrutiko ere baten, gelegun bateko, artxibaten batean bordeta. Lor, klasifikatuta. Mundu guztia pentsatzen du, Amerikarak izan zira, irarra izen lehenak. Gezurra! Iritsi eguna munduak egia jakin izan. Egia garrantzitsu egia da hemen esateko. Fake news asko dago azken aldiotan. Egia jendautea bezalduko dugu. Baina, no? Antzokizarrean. Noiz? Ekainaren 13 eta 14. Eta 2 metroko distantzia, eta musukoa? Utzi hori nire kontu. Oraingo ere, gupinen. Zuek primer izango zarete eta ikusleak ere, akaso lehenak izango gara ez, antzoki batean egoera berri honetan zerbait ikusten. Nola aurre ikusten duzue hori? Uste duzue desberdin sentituko duzuela antzokitik, segurtasun... Berezi izango da. Neurriak mantendu behar izatea, musukoak eramatea. Berezi izango da, baina interesgarri aldi berean guk daukagu beste normalean antzokian, antzerkian laguarden norma esaten dana hori gainditu behar, zulatu behar da, eta guk hori eta gainera maskarak, jendearen maskarak zulatu behar, bueno, bisa eta belarriak hor nire dauzkate, beraz, ondo ikusiko dute eta ondo entzungo dute akaso feedback gutxiago izango dugu jendearena, hau estalita daukaten ezkero. Baina, bueno, nik uste berri interesgarria izango dara, eta nik uste oso pasako dara, eta imitxiko zaila guk gaina are gehiago posible balin emango diogu lanari, eta jende ez dugu eskatuko ordu betean dantzan ibiliko ditu. Ramon. Nik uste gaina jendeak gogoa ere baduela horretarako, antzerkia ikusteko, dantza ikusteko, beraz nik uste dut jendeare prest joango dela eta momentu hori gustora pasatzera. Nik uste badago bildurra, baina badago gogoare bai. Ni ja bildurra persona izan dute gogoa zuzeneko gauza bat ikusteko amorratzen da. Bai, hori da, batzuk bildur pixatekin, baina gogoare bai. Espero ezagun gogoak irabaztea beldurrari. Eta nik uste oso esperientzi polita izango da, eta gero, gaina, atea zabalduko dugula, atzen dituko dugu. Eta beraz, gu ilusion izaude. Elkarrizketaren batean... Lehen aipatu ezue, gu primer hori kasualidadea haute da, eta kasualidadea izan da, hori da, txikitan ez dakit, egina da, gu primer, zaten da, jolasetan eta lehenbiziko primer. Bengoz, erderakada bat sartuko du, gaina tituluan. Ez da, primer universala, erderak gaztelera ez da, eta ginen etorren, primer. Latinetik etorreko. Eta hori jarri dugu, eta bueno, apropos. Ramon, zure entrevistaren batean, elkarrizketaren batean esan zenuen honakoa. Gero eta herri txikiagoa, eta antolatzaileak gero eta xumeagoa, orduan eta hobeto tratatzen zaituzte. Horrek asko balio du. Ez da horrela pentsatzen jarraitzen duzun? Bueno, guain ezin beto hori esan. Antzokizarrekoak, tratatu gaituzte zoragarri. Netzako antzokizarra oso antzokikutxuna da, algutako askorentzat. Eta gaina nik etxetik gertu daukat, eta hasi baino 10 minutu lehenago zerbait aztu bali mazet etxeak junda, eta azkera daukat. Baina oso ondo tratatu gaituzte, ospiratu dute, protokolo kontua, oso serio, serio hartu dute, protokolo kontua, hortxe batzutan kostatzen ari zaigu pixka bat Ramon ulertzea, baina bai, harrapatu dugu hortxe, protokolo kontuak egin beharreko segurtasun neurri guztiak ere zorrotz hartu dituztela, beraz joan behar duenak inongo beldurrik gabe joateko aukera ere baduela bertara, eta guk hemendik animatu egiten ditugu, Arrate. Zuk astebururako zer plan daukazu, oso antzerki zalean, antzerki gilare bazara, baina... kaso, egia esan bazkaritxo bat, eta gero ez dakitzer, eta badaukat horre egiteko eren bat edo beste, baina bai, agian
Agendan apuntatuta daukat behintzat, egia da. Beraz, bai, agian hurbilduko naiz. Ikusiko dugu ze esperientzia den antzerkia horrela ikustea, ez? Ramon, asko dira, zuk egindako lanak, sarreran ere entzun dugu hor Heroiak obraren zatitxo bat. Bertan, Kandido Durangarekin, Jose Ramon Soroizekin, haze irukote osatu zenuten, beste audiotxo bat entzun dugu hor Elena Iruretarekin ari zinen, orduan zineman, baina beste lan askotan ere aritu zarete. Euskal Star System txiki bat ere, bada ez, behintzat, kulturzale garen ontzako, eta antzerkia, eta zinema, eta garrantzitsu alda hori. Guk ere gure erreferentetxoak zuengan izatea, horrek akaso badu gure kulturari nortasuna emateko ere garrantzia edo. Nola bizi duzuzuk hori? Ba, nik uste mundu guztian gure show business ditzen da honek referentiekin funtzionatzen dula, eta referenteak sortzeko eta mantentzeko eta komunikabidako oso importanteak zeate, zuek egiten gaituzue erreferente norbaitik egiteko eta norun, bai, gureak hola funtzionatzen du eta hori da zuen eskura hon horri handi baten, bai, hemengo referenteak eta sortzea maila guztietan, ez? Zineman lan asko egindakoa zarazu eta gerora ere pixkator murgiluko gara, baina jatorrian zokian ondo finkatuta duena zara, edo hori behintzat beti daramazu, ez, ahoan, antzerkitik sortu ginen, edo hortik abiatu ginen, hori ez da galtzen, ez, eta gainera jarraitzen duzu antzoki antzerkiarekin oso lotuta, ez? Bai, nik beti disfrutatu izan dut antzerkia egiten, eta beti egin izan dut, tartetxo batzuk izan ditut, baina ia beti okidet zerbait obraren bat tartian, batzutan arrakasta gehiago okin zer gutxiagoekin, eta gero ditut telebistako eta zinemako kontua, baina antzerki izan da konstante bat. Eta gainera, nik disfrutatzen dut, antzerkian beti, esan dezaket. Zineman eta telebistan batzutan igual esan beste. Baina antzerkian aktorean pisua garrantzia handia da, eta hori da zure zu manejatzen duzun horri handi baten gertakizuna, ez, eta plazer handia baten du antzerkiak, eta zuzenekoa, eta ez da parekoik. Oianak ondo galatu hori. Bai, egia esan antzerkiak ematen duen, ez dakit nik uste ikuslearekiko hurbiltasun hori momentua, ez dakizu ze gertatuko den hori nik uste bizi behar den zerbait dela, eta momentu hori bakarra da, orduan oso politia da, bai. Eta joan den astean agurtzanerekin ere horrei buruz aritu ginen, eta berak zuretzat pare bat galdera utzi dizkigu, Ramon. Bai, ondoren zuri eskatuko dizugu urrengo gonbidatuarentzat, baino orain agurtzanek zuri utzitakoak entzungo ditugu. Agurtzan intxaurragaren galdera, Ramon Agirrerentzat. Kaixo, Ramon, zumaduz. Bi galderatxo. Bat, zein izan da buru austerik handiena eman dizun pertsonaia? Eta bi, gehien desafinatu izan duzun kantua? Muxu bat. Hor, muxu bat bukatu du, bai. Bi galdera dira, Ramon, lehenengotik hasiko gara, zein pertsonaiak eman dizu buru auste gehiago gero kantuarena edo azalduko diguzu. Nik ez dakit espaitzatzen berak intentzio hori izango zuela galdera egiteakoan, baina nik egin dudan personai eta obra lanik zailena ez bada, bere zuzendaritzapean egin nuen. Eta bai... Antzemango zuen zerbait. Antzemango zuela zerbait horregatik galdera, ez? Galdera trampa zen. Zan, ontsi titulua, Gaua biarra. Eta da, Alemaniar bat iratzitakoa, eta oso idazkera traketxa ez, baina oso dialogoak oso absurdoak, aurrekoak esaten zuenarekin zureak ez daukaz erikusirik, lau bost dialogo edo bakarrizketa bakutsa beraldetik elkarri lotuta eta nastuta, etzenekin noiz tokatzen zitzaitea, noiz ez, zan zoramena ikasteko nik izan deten gauzarik zailena, beraz, gauzarik zailena, buruzte gehien eman diena, berak zuzendutako, eta proposatutako, eta nik ez dakit zorion dezetuitzak
onartutako paper pertsonaia. Beraz, bueno, bigarren galdera. Bigarren galdera bat ere. Bota digu, entzun ingo du. Jakin barko zenuke, nik ez eta sekula desafinatzen. Belarri, entumen esaten da tokala universala, nik ez da desafinatzen. Behin nola baino... Nik zindagit ez dula desafinatzen. Iaz grabatu genuen gure eskudagoren kantua estudioan, eta Oiana baita ere bertan zen. Bai. Eta enion autotunerik sartu izan. Ostra, Ramon, ez da gutxi hoi, Ikusten agurtzan, Ahotsa berotuta duzu, Ramon? Ahotsa berotuta duzu? Orain? Ahotsa bero duzu? Momentu honetan? Bai, momentu honetan erakustaldi bat egiteko, Euskal Herri osoari. Zerbait kantatzea, o zer? Zerbait estrofatxo labur bat. Bai. Zerbait kantatzea, ez dakit, abisatu ezkeo gitarra ekarriko nun. Baina guain gitarra bila jutea eta... Horrela hotzean. Guk egiten dugu, etorri, hemen ez da ondo gelditu. Etorri antzokira eta ikusiko, ez ez ondo kantatzen dugu. Oie, Samarro, bestela beste baten. Nerea gorritik asu hontan, nerea gorritik oso ondo kantatzen dut, eta pianoa jotzen. Beraz, etorri ikustea, ze afinazioa daukagu, eta ze ondo kantatzen. Venga, igual plana imarko dugu, eta pixka ja mugitzen hasi, eta bai. Tolosatik atea, bengo. Gauza desango izuet. Ni Tolosatik ateratzen naiz, seguru, hiriburuetan biziren asko, hiriburutik ateratzen dira, baino gehiago, Donostiarrak donosti zentristak dira. Eta Victoria Eugenian edo Arriagan egin ditut olako plantxoak azkenek urtean, desente, ez da, ibiltzen geha, por ahí gustora. Bueno, edo bestela Ramon, gitarrakin etorri zaiten ez unian, Bai, hori da. Saio akustikoak ere egiten. Saio akustikoak egiten ditugu, hemen. Egun baten obran egiten ditugun kantuen pulitxo bat ingo ditugu. Claro. Metle. Grabatuta geratu da. Gauza bat, Etxarri, Arrate, zuk Etxarri konfirmatu diguzu, baieztatu diguzu, doai musikala baduela eta afinazio beharri gabe, berak afinatzen duela. Beste batzuei autotunea sartu nien, berari ez. Hori da, baina ezagutzen alduzu Ramon Agirreren humorerako, Oiana nola isiltzen da. Zuri ere ez, Oiana. Ez. Ramon Agirreren humorerako doaiak ezagutzen aldituzue. Bai. Claro. Bai, txiste kontalari trebea ere bada. Nik uste jendeak ikusleek, orokorrean gehiago naukatela komediako aktore zela. Ez dakit zer gehiago, baina nik uste jendeak komediarako ikusten nagoela gehiago. Arritu egiten da ikusten nagoenean da aman edo... Baina niri adibidez gertatzen zaite... zu draman ikusten bazaitut, ez zaitut komediarekin lotzen. Sartzen naiz. Esan nahi dut, ez dela beti komediarekin lotzen zaitugu egia da, baina gero behin beste paper batean ikusten zaitugunean, beste paper hori ere guztiz. Bueno, piroko moduan hartuko dut esan dizuna. Hala ere, humorearen inguruko galdera hori, etzen hainbeste, noski, logikaz hola ulertu duzu Ramonen komedia lanengatik, baina nik txiste kontalari bidetik ari nintzen. Eta hemen, badaukat Ramonek kontatuteko txisteren bat, entzun. Sartu da tximoa eta hortan, eta esan dut agarrari egin. Aizu, baldakazue bananarik, eta bananariak, ez hemen ez dakogu bananarik. Tximoak. Orduan, ez dakozu bananarik. Temati, tximoa. Ez esan dizut, hemen ez dakogu. Bananarik. Tximoak, berriz ere. Bananarik ez, beraz. Eta bananaria, asortzen hasita. Behin da berriz esan dizut, berriz bananak eskatzen baizkiazu. Mila atera eta barran hiltzatuko izut. Eta orduan tximoak. Eta bananarik. Eta, kontu ze, txiste ez da bukatu ze, Ramon konturatzen da orain ez duela ondo kontatu. Salto indet, bai, saldi pare bat jan ditut, bai. Eta bananarik, oso. Ni aterako, berriz eskatzen bizkiatzu bananak, ni aterako izut, eta barran
hiltzatu egingo dizut. Hortxe mehatxu berriz. Eta, orduan tximuak, baina hiltzerik bat duzu ba? Eta, ez. Eta bananaik? Nei gustatu zait txistea konponduta eta guzti, baina akasi inoiz izango zizuen Ramon txiste kontatzeko modu berezia baduzula, horrelakorik. Ez dago, ni naiz txiste kontalaria, nik kontatzen dizkiate eta ez dituko gogoan hartzen ez dagotako gero kontatzeko asmorik, ez naiz txiste kontalaria, eta niri kontatzea ez du txiste bera hilabetera dut, eta berriparritez azmitez ezkin. Ez dago gauza patetikoa horik eta graziosoa horik, txistia gaizki kontatzen dituna, eta gero esplikatu nahi dituna, hori da, ni baukaz lagunen bat hori tenuna, eta da patetikoa, hori adirazen, eta gero beste bat, ni baukaz beste lagun bat, bai oso grazia egiten dit, bertsolaria asko gustatzen nahi, bertsua egin nahi du, ez du asmatzen, eta ikusi ze esfortzak egiten ditu bertsua osatea, beti poto, batean ez dena zetik, eta izarditan, eta nahi du baina ezin duta, da parrez lehertzekoa. Bertsu bat egotan nahi, eta ezin duna, txistea kontatzen nahi, asmatzen ez duna, oso patetikoa, eta izan grazien dit beti. Hori nahi izan honen. Bueno, txistea, Kike Amonarri zen nola du izena? Azken txorakikeriak. Liburu bai. Hori nahi nuen ezagutaraziz, nik uste, aspaldi nabil, buruan dokat aspaldi, txiste kontak eta alako. Iritzez txiste kontatzea oso goza ona izango ditzakera jendeak, ez dago inork ez du txiste euskeraz kontatzen. Ez da erresa, Ez da erresa, ere. Ez, horretik eskatzen du, hizkuntza menperatzea desente eta rekursoak. Orduan, euskara ikasteko eta gauza guztitzako nik oso ariketa hona da eta zait hori hasiberko genduke denak txisteak euskaraz kontatzen ikasten. Hortako hor badago liburua eta bueno. Hor, kuaderno jarriko dugu eta akaso sekzio bat osatuko dugu etorkizunean, txistik kontatzen, ez da bide erresa, baina Kike Amonarriz berak ere lagunduko digu hortan, eta nordak izan genuen, gurekin saioan orain dela ezain beste. Maixua badaude, bersoari batzuk ere oso txiste kontatzen, horiek daukate izuntzan hemen manejatzen dute oso ondo, eta txistea kontatzeko hori oso beharrezkoa da, eta ni bersoari bat ezautzen dut oso txiste kontalari hona ere, bai. Bueno, ia denok ikasten dugu. Oiana, Ramon aktore oskarizatua dela esango bagenu, ontzat emango luke, edo bere humiltasun horretan akaso pixkatola fuera ingo luke. Ramon zer? Aktore... Oskarra jasotako aktorea. Bueno, Oskarra... Euskal aktore gintzan Oskarretik gertu izan dugun... Bueno, Oskarra lortu ere. Janekeren amur filmarekin. Beti betxatu izan dut, Oskar horren beste berarri untxa bat nerea jakina. Bai, enitzan da joan, bila, baina egon itzan, Kaneko festivalean egon itzan, hango eskaldira horietik hilo nitun, eta antxe presentazioan egon itzan, eta Kanen bai enitzan, gero Hollywoodera ez nik nuten eraman. Baina, bai. Michael Hanekeren Amur pelikula zari eta hortxe irudi batzuk ere ikusi ditugunak. Eta Ramon, zuk esango zenuke honek zure bizitzan salto bat suposatu zuela, ala zuretzat badago beste proiekturen bat benetan salto edo berezia izan dena? Bai, nik ez dut saltorik ez da izaten. Dena da gauz askoren ondorionik, askotan zergatziko deitu zintuzten, osetik ematzen zituen papera, osetik nundik, ikusiko zuten zerbait nerea, igual ez gauza bat, 2, 3, 4. Orduan hori da, eta zenbat urte gehiago lanbide honetan, aukera gehiago aloko gauza gertatzeko, ze gauzkatzu, gauza gehiago atzetik, eta... Horari gara... Nero nina izan biziko harritua, baina norbaitek, ez dut ikusiko zuen, norbaitek esango zion, dena da, zenbat eta lan gehiago egin, gero aukerak ere zabaldu egiten dira.
Ramon, aktore handia, zarazu, baina txikitasunean handi edo zinemira saioura zinemaldian jasotzean horri erreferentzia behintzat egin zenion, entzungo dugu tartetxo bat. Halako batian, bi zine zuzendarik, bata Bergarakua eta bestia Zarauztarra, pentsatu zuten pelikula baten protagonista izateko 1,68 zentimetro nahikoa ziala. Nik genien kontra ingo. Ez da zien kontraik egin. Ramon, ni ere txikia naiz, tamainaz, eta nik esango nuke betidanik, zerbait oso onartu edo barneratua izan dela, ez dut konplejutik bizi izan, hala ere, kanpotik beti jasotzen dut, ai, ze txikia zean arrate, ai, edo zer, beti jasotzen dut hori, ez? Zuk nola bizitu duzu hori? Naiz eta onartua izan, beti kanpotik hori errepikatzen dizute, ez? Bai, bueno, txikia izatea, ez da ondia izatea, baino txarroa bere bentaja dauzka, txikia bentaja batzu dauzka, eta ondia dauzka beste bentaja batzu. Eta, nik ez den, kasuan hori izan, bezen grazia egiteko, ni ez daiz protagonistak egiteko, ez da egitez, protagonista izaten da normalian, behintzat, zinema konbentzionala, izaten da, ni baina guapoagoak, ni baina autoagoak, hile gehiago izaten dute, normalian, eta, bueno, ni, tokatu zait, hori, kasuetan egez, oso kasu gutxitan protagonistaren egitea, oso gutxitan, baina ni nahi hori, baina protagonistaren laguna hori zorra, protagonista doka ardura gehien, orduan, pelikulak edo tala egiten badu, haren erru izango da, nahi protagonistaren laguna egitea, ni oso guztua izan naiz sekundario politak eginez, eta eta tokatzen zuen protagonista bat egitea, saitzen egiten, eta baina, ez harritzekoan nik protagonista gutxi izana, talentoarekin ez ikusirik ez dauka, beste razo batzuk. Bigarrenak beti ez direlako, kerrago da. Bai, ala da. Lehen aipatu ditu beste bi zuzendari, hor Bergarakua eta Zarauztarrak, Ixieltuna eta Telmo Esnal, esango nuke direla, bertan aipatu dituzen horiek, ezta? Eta euren ardura badela, zu gizon txikiura protagonista paperera eramatera, baina ondo esan duzu, zuk ere protagonismotik urruntzen diren paper horietan lan ederrak egindakoa eta oso eroso sentitzen zarena zara, ez, Ramon? Bai, askotan oso eskroneko egia, ez? Hori izan dena, ez? Protagonista dauka ez da, protagonista ez da erresa, ez da ardura handia dauka gaita, pixka bat filmaren edo ardura bere bizkarren jartzen da askotan, sekundaria beti pixka librexio dago. Orduan, protagonista zaila da, eta beste oso zaila dana, zailena da, esaldi bakarreko hori da, munduko gozei zailena. Eta askotan izaten dira, eta nire tokatu izan zait, guaina gutxigo, baina hasieran esaldi bat, hori esan behar da, eta hori da munduko gozei zailena, ze gainera protagonistarekin izaten diren atentzioak, eta zain egiten da, eta gaizki egiten bat berriz, baina bi esaldi egitea torri da nahi, etzaio asko hartzen, eta egin behar duzu funda, ondo egin, eta hori izaten da. Ramon, eta zenide baten papera interpretatzea, hori ere ez da lan erraza izango, baina egokitu zeizu, ez da? Agirre lehendakariaren interpretazio lan hori egitea, eta ez dakit, nola moldatu zinen, hori ere berezi izango da. Bai, egin duen, ez dakit horri buruz lauaxeta, egin duen bere, Osantonioren papera, eta, oso horre bat, niretzako oso guztua egin duen, eta oso ondo tratatu batzion, pertsonaia,
Eta, bai, hori da, da figura bat, oaindik ez da egin pelikula, argitzeko bada, pelikula, izan zen, bigide batzuk izan dira, hortik dueltaka, Osapen egiraren bizitza pasarte batzuk egiteko oinarritzat zeuzkaten bidei batzuk, ibili dira, ez dira gauzatu, baina, hori goz ez da egin Osapen egiraren bizko pelikula. Azaldu da, behin personaje bisa, baina, eta, nire arroza, nire arroza, nik egitekotan, egin barko ditzake, eta tornuzkian, bere azken guztiak, eta, baina bai... Antzerkia prestatzen ari dira. Antzerki bat prestatzen ari dira orain urrian estrenatuko dena. Iñaki Rikartek egingo du, oso ondo, seguro ez berak egiten dituen berak egiten duen moduan. Gaina hemen izan genuen. Bai, Iñaki Rikartere bigarren kafeko gonbidatu izan genuen, bai. Ramon Agirre Oiana Marritorena, arratsaldeko 6ak dagoeneko hurbil ditugu, Ramone gainera entxeguekin nahiko lan badu, baita Oianak ere ziur, eta agurtu egin bartzaituztegu. Besarka handi bat bidalita eta esker mila esan da, eskertzen dugu benetan guretzat arte hartu izana. Amin esker zuei, lauoi, eta nahi zuen arte, eta etorriko geha, egitea pipu giren. Hitz hartu dizu. Grabatu agatu da, Antzokitan ikusiko dugu elkar, eta hemen bigarren kafeko antzoki txiki hontan ere bai. Itu Ramon, hemen hor jartzen dira musikariak. Venga, gero arte. Aio. Denborare bukatzen ari zaigu, gorko saio honetan, baina orain minututxo batzuk bat ditugu, keroiaren denbora gozatu, eta no genen naiz kontzertuen biharko saioari azken errepasotxoa emateko. Urontzen dihoa Denbora Badakit gela ilunak askotan ez duela hormarik Leiorik, mugarik zapaltzen duzun zorua. Paper dutxez egin abari, saldo bat ez diez egingo zer nuke, minkontutan matu gaue. Bero, denbora atzean uzten goazen enean, saio amaitzeko ere... Bukatu da. Bai, bagoaz, baino agurtzeko hortxe izango dugu. Dagoeneko prest izango ditugu entzule guztiak, ala espero dugu, baina prest ez dagoenak oraindik sarrerak erosi behar ditu. Hori da. No genen biharko kontzerturako, gaueko 10etan izango den kontzertu hortarako. Naiz.eus/naiz kontzertuak. Bertan zuen sarrera eskuratu. Oraindik salgai. Oraindik, eta azken unen arte salgai izango direnak. No genen kontzertua eta 20 eurotan sarrera solidarioa. Baita taldeari babes berezia emateko 10 euroko bono bat ere existitzen da, eta, zuek erabaki nola babestu musikariak, baina horretarako bideratuta dago ekimen hau, beraz, hori, eta ostiral honetan, alegia, bihar, nogen. Horixe, bagoazela, guk bihar ostiralean saio fresko-freskoa izango dugu, amonak, umeak, bidaiak, denetari gurean, ondo izan. Eta gero gauean, late show. Hori da, 9:30 izango garelako, kontzertuaren horreko beroketa lan horietan kanpaikadak eta prestatu duzue Luka. Bai. Ja, pentsatuta. Arrate beti aurreti dabil. Bai. Tutani... Bagoaz nogenen gertu kantuarekin, bihar gehiago, aio! Agur! Urruti iristen, salto bakar batez, zeregan egitea. No, I'm sorry,
but I made my choice. I refuse to fly without your heart. Zaila da orain, gauaren itzaletan, begiak itxi eta urban esnatzea. Ta benetan daki, urruti iristen, salto bakar batez, beregan egitea. Nik ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi, ta ez dut ahaztu nahi. Begiratu orain, ta esan ez zaigula, azken egaldi hura, ikaitzaten joan. Keep calm and bigarren kafea.